zapatariaren alaba bizkorra. Alabazan edo ez bazan, entzun dadila naiz irratian. Ba, mentzan herri batian, jauntxo bat, gizon doktore bat, ederra zan, jendiakin harreman onak zitun, baina ezkongabia zeon. Ta herritarrak harrituta zeuden, halako gizona nola egon ziteken ezkongabe. Ta behin, nunbait, herriko gizon xume bat, hurbildu zitzaion da, jakiminakin galdetu zion. Aizu, gizona, zu nolatan zea haindikan ezkongabe? Eta gizonak erantzun jauntxuak. Ara, nik ez dut edonorrekin ezkondu nahi, nik nahi dut nire emaztia benetan bizkorra izatia. Ba jakintzazu jauntxu horrek, badala herrin zapatariaren alaba, benetan bizkorra dana. Abai? Nero ni jongo naiz ba etxe harta. Eta horrengo gunean, jauntxu hau, tipitapa, zapatariaren etxea guntzan. Kosk. Zapatariak ati erik izan da. Eunon, jauna, zer dugu ba? Zuk, alaba bat benetan bizkorra mendezu ta oinik alada noez jakin nahi dut, ta froga bat jarriko ediot. Etor da ella, nere etxea ez egunez, ez gauez, ez jantzita, ez biluzik, ez oinez, eta ez zaldi gainean. Aio, jauntxua juntzan, zapatari jantxe gatu zen, ni zeharra jo, ni ze saltxatan sartu behar duan nere alaba, ta auskalo betetz ezpadu, zeharra jo ingo egun jauntxo honek. Alaba, orduan basuan zebilen egurra biltzen zurtako, eta etorri izan, sorta batekin, eta zapatariak esan zion, ze saltxatan sartu zen. Eta alabak erantzun zion. Aita, lasai ontzaite, birrisa da. Abai, bai, hortako biharko ditut etxeko bi hauntzak, eta bat akatuin biharko deu. Zapatariak behak izan zion, konpontze bali badeu, hauzi hau berdin dit. Eta alaxe, bi hauntza hartu, bat akabatu zuen, larrutu zuten, eta neskak intzun bere erropa erantzi, eta hauntzan larrua gainetik jarri. Gero, hauntzan gainean jarri zan, eta ez aldinean. Eta gaueko 12 kanpaia jotzen aiziela, anagertu zan jauntxuan etxian. Kas. Jauntxua ardilo ziola, atia zabalduzun, eta ikusi zunian, antxe ziola zapatariaren alaba, eta froga gaindituzula, harrituta gatu zan. Ara, hau bai, neska bizkorra! Eta behakin eskontzeko eskatu zion. Eta neskak, gizona gustatu zitzaion da, eskonduko ziala. Eta eskondu zian, eta jauntxuak gauza bat eskatu zion. Ara, emazte. Hemendik aurrea, nekin gustoa bizitzeko gauza bat eskatuko izut. Etzazula inoiz zure iritzik eman. Emaztia konforma egatu zan, eta elkarrekin bizitzen hasi zian. Egun zoragarri batian, behaien terrenuedi begira zeudela, han ikusi zuten. Hartaldiakin eta bestaldian baserritarra. Eta mugan zeuden bilak, eta ardi bat pasazan baserritarran terrenoa. Eta honez zaukan gurdi zar bat, eta ardiarek gurdi azpin arkumia erdituzun. Baserritarrak ikusi zunian zantzun, nire gurdiak arkumia erditu du! Arkumia netzat! Eta hartzaileak esan ziren, entzute aldezu zehaizean ezaten, nire ardian arkumia da, baizea, beak joki beharko luke onduan, ez honek gurdila joki zea arkumia eta oinetzako da. Eta jauntxuak dena entzun zuen,
eta emaztiek bai. Eta jauntxuak eman zuen epaia. Arkumia baserritarraren gurdiak erdituzula. Zatik erabakizun hau? Diru zale amorratu zalako jauntxua. Ta bazekin baserritarra beti diru gehiago emango ziola hartzaileak baino, eta hola xegeatu zen epaia. Hartzaila, azarre, txaguntzan. Eta emaztia, jauntxuen emaztia hor gehiatu zen. Hau etzepa bate gustatu, eta iseli gehiatu zen. Urrengo gunean, emaztia juntzan, hartzailean gana. Eta galetu zion, ia zen muzion. Eta hartzaileak zizango zion ba. Gaizki. Eta ordu, emaztia izan zion. Ara, gauza bat ingo deu. Zuaz, bilar bertan, Elizataria. Eta zuaz, arrantzarako sariakin. Eta zabaldu zazu herriko plazan. Eta han jarzete arrantzan. Ta ne gizona, ne senarra, ateratzen nien mezetatik, galetuko izu zertan naizean. Eta zuk esango jozu, arrantzan naizeala. Eta gero, ara ze erantzungo jozun. Eta belarrira, eman zion erantzuna. Alaxe, urrengo gunean, mezeta juntzian denak, eta bitartian, hartzaileak zabalduzun saria. Ateazia mezetatik, eta jauntxuak ikusi zunean hartzailean zela arrantzan, galetu zion, baina, zertan naizea hemen? Eta hartzaileak erantzun zion, ni herriko plazan arrantzan nahi naiz. Alako txoagaitik sekula ez dut, entzun! Ne. Eta hartzaileak esan zion, txoakei haundigua ez ala, sinistia gurdi batek arkumia erditu dula. Beotu zan jauntxua, ide bertan akabatu zuen hartzaile alako lotxaga bizeteagatikan, eta esan zion, oizenek esan dizu erantzuteko! Eta hartzaileak esan zion bere emaztia izan zela. Orduan da okerra jarri zan, bere honetik atea zan, jauntxuak ira, lepua musti zion emaztiai. Baina etxea juntzien nian, gogoratu arazi zion emaztiai. Ze esan izunik, zure iritzilik ez nula inoiz entzun nahi. Beraz, gauza bat ingo deu, zu nire etxetikan bidaliko zaitut, baina jun aurretik nahi badezu, etxetik altxorren bat eraman dezakezu. Baina bai, edo ni ez dagoenean, edo lo nagoen bitartian. Baina nik ez dut jakin bihar, lapurdu dezunik. Emaztiak, korrika batean, lau gizon indartxu eskatu zituen. Etorri zian, afaltzeko ondo eman ziren, eta eskatu ziren, gauian, jauntxua lozion bitartian lagundu behar zirela. Lau gizon hauek zantzuen, ados ba, jauntxuak, lo hartu zuen bere horien seko loziola. Ara emaztiak ze egin duzun. Lau gizon hauei izan ziren, jauntxua lozegoen oea jauntxo eta guzti hartzeko. Eta laxe egin zuten. Gizon bakoitzak oeko hanka bat hartu eta bizkarrian hartu. Eta isilik, atera zuten etxetik. Eta kalian zeudela, jauntxua oian lozeona, bapatien esantu zan da. Zertan naizeate! Eta emaztia onduan zehola esan zion. Ara, zuk esan diazun nahi dut, zuen teatu gabe, gehien nahi diten gauza eramateko etxetik. Eta, ara, nik zu nahi zaitut. Jauntxua isili gatu zan. Eta, bere honea etorri zanean, emaztia izan zion. Ados, eta hemendik aurrea, nahi dituzun iritzi eta aholkuak eman ditzazkezu. Eta alabazan edo espazan, sar dadila kalabazan, eta atera dadila zuen herriko plazan.